Hemen gaude kurtso bukaeran eta jakin nahi du nolakoa izan den lehen esperientzia euskaltegian. Ni Galiziakoa naiz eta 6 hilabete daramatxet. Derementzat. Nola hostia esaten da, Jero? Daramatzat, Juan, daramatzat. Gogoratu trinkoa dela. Bai, daramatzat. Barkatu, ez nintzen gogoratzen. Daramatzat. Batuko de los cojones. Zure txandala, Jos. Ni, Asturiasekoa naiz, baina horeretan bizi naiz duela 3 urtetik eta pentsatu dut euskara beharrezkoa dela. Zer gehiago kontatzen duzu? Oso gustura dago? Nago. Bai, nago. Josu naiz, ni euskara hitz egiten, oso ongi moldatzen naiz, baina denbora nuen eta hemen dago. Esperientzia berri bat nahi nuen eta horregatik izena eman nuena ekan. Gainera esan zidaten parranda asko egiten dutela eta nuen 2 aldiz pentsatu. Zer kontatzen duzu, Raquel? Lehenengo astean, iaia atera nintzen korrika, Salamankakoa naizelako. Eta ez nuen ezer ulertzen, baina orain oso pozik nago. Ni nanga naiz eta nire helburua ligatzea da. Hostias. Barkatu. Bueno, nik euskaltegian lotxa galdu dut. Zerbait kontatu nahi duzu, Roxana? Ez.